nahi genuen irudikatu lehenengo maila hau oso potentea, horregaitik hain maila handia prestatu dugu, oraindik jendea falta da hitz egin behar duena. Eta beste egunean sindikatoko kideekin hitz egiten, esan nien, ez? Eske hemen eserita egongo diren proiektuak dira egun honen bihotza, ez? Beraiek barik esan topaketa hau egongo, eta uste dugu momentu hauetan hori egiten ari garela, ez? Bihotza ipini elikadura burujabetzaren mugimenduan. Baina bihotza zaratago egin behar duguna da gorpuztu mugimendu hori, ez? Hemen elkartu gara bihotz asko, bihotz handi bat egiteko gaur proiektu kolektiboa gara, eta zelan ez ginen ezagutuko gure artean, ez? Topaketa hau guztiz logikoa da. Bihotzak elkartu doguz, baina ere behar dugu gareuna, behar dugu bizkarrezurra, behar dugu soinak, ilea, titizek, alua, sakila, danetarik behar dugu, ez? Eta hori da sindikatonen lana, edo saiatzen ari garen egiten lana, ez? Gorpuztu mugimendu hau. Ze sistemak esaten dozku gu utopiko batzuk garela, lortu ezindan zeo zer egiten ari garela, baina hemen jesarrita gauzen proiektuak, eta hor ere jesarrita zagozen proiektuak, egunero erakusten diogu sistema hori ez dela egia, guk proposatzen duguna egin aldala, Euskal Herrian, Estado mailan, Europan, Europako kideak ekar doguz, baina mundu mailan bai hau posible dela, egunero erakusten dugu. Ez teoriatik egiten erakusten dugu guk, ez? Sistemak ere, importantea da mugimendu hau gorpuztea, ze sistemak ere nahi gaitu isolatuak eta esperantzarik gabe. Importantea da mugimendu gorpuztea, ze sistemak nahi dau lehenengo sektore bat esperantzarik gabe. Bai, ia mesudanak dira, eskamen ez dau etorkizunik, eske, dana frustrazioak, ez? Baina guk uste dugu oso importantea dela referente positiboak erakustea, mai gaineratzea, referente positiboiek alkar ezagutzea eta ilusioa sortzea, ez? Ez ilusio ezin daitezken ilusio, ez gara ere zoro batzuk. Uste dugu ilusio eukin behar dela, baina realidade bilakatuko dan ilusio bat izango dela. Eta horregaitik uste dugu gauzak desberdin egiten, agroekologiaren bidetik eta jakinda elikadura burujabetzara heldu nahi garela mundu osoan, uste dugu sektorean eta sektoretik bizi aldala duin eta pozik. Eta aukerak badaudela. Guk badekogu proposamen politiko bat, esaten dugu elikadura burujabetza proposamen politiko bat dela, ze nahi dugu gizartea eraldatu. Ez gaude hitz egiten bakarrik proposamen bati buruz ekoizlentzat edo ekoizleak hobeto bizitzeko. Gu hitz egiten ari gara, persona danak hobeto bizi nahi dugula, hitz egiten ari gara abereak ere nahi dugula hobeto egotea, lurra, itsasoa, izaki bizidun guztiak. Eraldatu nahi dugu, sistema hau. Eta horregaitik da proposamen politikoa. Eta horregaitik guk egiten duguna politika da. Eta amaitzeko. Eskertu gure deutzuegu zeueri, bakoitzari eta zeueri bebai, ze bihotza ipini dugu, baina gaur aurpegia ipinten ari gara. Eta gure gorputz osoa, ez? Eta zeuek denbora eman dotzezue ikerketa oneri, egon zari elkarrizketetan, parte hartu dozue, eta eskertu gure deutzuegu benetan bihotz-bihotzez, denbora, aurpegia, sektore eta sindikatu honen parte basarielako, bakoitzak aldogun moduen, badakigu zer dan, eta eskerronak bakarrik dekoguz, eta dan hori ez, azkenean, bihotza, garunak danak alkartuko gara, eta gorpuztuko dugu mugimendu hau, aukerak badekoguz, eta ez dugu amorerik emongo. Bueno, eurek bakoitzak 5 minutu dekie. Ni oso zorrotza izango naz denboragaz, ze asko gara, baina gero bai nahi dugu hor jesarrita zagozenak ere, zeuen burua aurkezteko, eta kolektibo baten basagozie edo zehozer kooperatiboan basagozie, emango deutzu eguz bebai 2-3 minutu apurtzuet ezagutzeko, porque igual edo ez ginen ezagutzen, edo ez dozku denborarik eman, edo dana delakoa gaitik bai, baina bai nahi dugu izetia. Orduan, denboragaz zorrotz bagabiz, danok hitz egiteko aukerie eukingo dugu, bale?
Apa, kaixo, mi esker hau antolatxagatik bebai zuei. Eta, bueno, ni natorre kontatzera purtsu bat nire esperientziatik zelan erraztu zaidan lur finko bat topatzeko bidea, eta horretarako salduko dut apur bat ere, azkenengo 15 urtetan, 4 lur eremu desberdinetan egon naizela, barazkiak produzitzen eta saiatzen egonkortasuna bilatzen, ez? Eta, nire kasuan erraztu didana lur finko batetara ailegatzea izan da etxebizitza kooperatiba formatua. Gure proiektua deitzen da Boronabila kooperatiba elkartea, eta duela 4 urte pasatxo hasi ginen lurre bat bilatzen, etxebizitza bat elkarrekin konpartitzeko. Orduan, ni nintzen nekazari bakarra, bitartean beste kide bat Bizkaiganen lanean hasi zen, eta orain dago jardunaldi erdian eta jardunaldi erdia etxean. Así que da abeltzaina eta barazki produktorea, jornada kompleta 18 horas, zoramena. Baina, dekogun sortea da, taldeak ahalbidetu duela lurre batetan finkatzea. Non eta sopela baten, dala espekulazioaren bihotzetariko bat, Uribe Kosta osoa. Orduan oso zaila zen, kasi guretzako sinestezina topatzea lur bat nahiko handia produzitu ahal izateko Uribe Kostan. Gure salmenta eremurik importanteena dago Romon, eta orduan orain 10 minutura gauz. Eta esaten nuena, azkenean gure esperientzia izaten ari dena da, taldeko erabaki bat non taldea ados zegoen ustiapen bat egon zedin proiektuaren baitan, egin dugu 4 familiaen arteko etxebizitza bat espazio partikular eta espazio amankomunekin, eta orduan lurraren erosketa obraren kontu guztia elkarrekin egin dugu taldean, eta ez da desegiten den kooperatiba horietarikoa. Da, denboran zehar mantentzen dena, bere estatutuak dira cesión de uso, así que ez gara jabeak, beraz da, tipo hori etxebizitza sozial baten eredu bat, de autopromoción, dekozen abantaia eta desabantaiekin, Eta beraz, bide horretatik lortu duguna non eta sopelan izan da 4 hektarea eta erdiko lurzoru bat, dekozenak emankorrak 2 hektarea, 8, eta bertan finkatu dugu hortuari produkzioa hektarea batetan. Baita ere, barne kontratu batekin, kooperatibarekin. Beraz, bere momentuan Uribe Kostako agroasambladan egin genituen horrelako pausu batzuk izan zirela rollo 3 nekazariren artean nekazal proiektu bat bilatu, egin genuen alokairu bat eta 3 soldatatik atera behar ziren lur horretatik, egin behar genuen lan de masa, geneukan ganadua, geneukan hortuariak eta bar, eta hori izan zen guretzako apisonadora bat, konpartitzen genuen lana eta etxe bizitza, baina soldata danak, diru sarrera danak atera behar ziren bertatik, lurretik, eta izan zen, estanda egin zuen proiektuak, eta azkenean zen aurrera atera. Horren ikasketa, gero, albidetu du, zabaltzea beste begirada batzuk, eta orduan etxean badago beste lan desberdinetan ibiltzen den 6 kide, ezta? Orduan, batez bere, azpimarratzea taldeak eduki duen indarra, guri ere emateko aukera lurrera iristeko. Hori da, batez be gure proiektuaren niretzako abantaila bat, estrategikoki edo eukialden jarrera
pues deitzen den acceso a la tierra lortu alizateko, eta ez individualtasunetik, eta prestamo bakarraren bitartez, eta horrela. Eta horan modu orokorrean esan da, hauze da gure ekarpena. Kaixo, mi nombre es Mar. Como dice Pello, el acceso a la tierra es difícil. Yo empecé en un proyecto agroecológico en el 2013 vinculada a un banco de tierras que está en Ceberio, en el que está de manera individual, familiar y colectiva. Pero dentro de ese paraguas, de esas políticas públicas que se llamó Necasalgunea, que está en Ceberio, también había un espacio de transformación de alimentos, ¿no? Y en ese espacio de transformación de alimentos decidimos ya en el 2013 montar una conservera colectiva agroecológica, y le añado que es un proyecto político, ¿no? Creo que los adjetivos como que sitúan desde dónde hacemos las cosas, y es importante decir que ese espacio vimos que era importante que fuese colectivo, porque la mayoría que somos 11 personas y proyectos las que empezamos a funcionar. Ha habido momentos en los que hemos sido 14. Digo personas y proyectos porque hay personas individuales que están en el proyecto, hay proyectos agroecológicos, pero también a lo mejor hay un gasteche, ¿no?, que ha querido hacer las conservas de la huerta, o sea, y gente que también es socia porque quiere apoyar la soberanía alimentaria pensando que en algún momento se va a incorporar o no, ¿no? En ese momento la legislación era bastante difícil porque no había flexibilización y no había como obradores colectivos. Entonces, nosotros empezamos, funcionamos con el formato de cestas, grupos pequeños, como venta directa, y cuando más la huerta estaba en su ebullición, que era en verano, todo el mundo se iba de vacaciones. Entonces, empezamos desde la lógica de poder generar conservas en una época que la huerta era fuerte, también tener el registro, pero era insostenible hacerlo tanto. Había 3 motivos. Nuestros proyectos diarios en los que estábamos cada uno nos comía, económicamente es invertir un montón de dinero, y luego está lo que nosotras llamamos el terrorismo burocrático. O sea, es imposible asumir por una persona toda la capacidad de papeles y de dinámicas en las que te meten, ¿no? Y empezamos a crear ese espacio. Es un espacio donde tú puedes… y luego nos chocamos de frente también con la posibilidad de que queríamos hacerlo todos bajo un registro, ¿no? Porque si no tenías que abrir un montón de vías, ¿no? Entonces, al final es un espacio que es como si hubiésemos comprado algo de maquinaria de la huerta en conjunto, ¿no?, que usamos todas bajo un mismo registro. La gente puede llevar las verduras, las frutas, las setas, elaborar, y todo sale bajo la lógica del sello de Masquillu, pero aparece el baserri o el proyecto que está, ¿vale? Yo quiero rescatar la parte colectiva. Si no hubiese sido posible hacerlo sin un colectivo detrás. También quiero traer la parte de la dificultad. Todas en ese momento sabíamos a lo mejor aprender a poner puerros, pero no sabíamos aprender a coordinarnos, ¿no? ¿Quién iba a gestionar esto? ¿Cómo íbamos a repartir las tareas? ¿Qué iba a suponer? Pero nos ha abierto esa posibilidad, y de momento pues llevamos 10 años, se han buscado otras fórmulas. Aunque era un proyecto bajo el paraguas de las políticas públicas de quien gobernaba en ese momento, como ha habido cambio de gobierno, eso ha implicado también que las circunstancias han cambiado, con lo cual hemos tenido que ir pensando fórmulas de cómo pagar el alquiler. Cuando al principio era más flexible, pagábamos a lo mejor con parte de nuestra elaboración y de nuestras conservas a la residencia, a los espacios municipales. Lo vinculábamos con el pueblo, porque veíamos que Masquillo no podía ser un champiñón en Ceberio, sino que tenía que estar vinculado con el pueblo. Rescatar eso, que aunque estamos en momentos difíciles, que ha dicho antes Amets, tener espacios recuperados por el campesinado en todas las partes del sistema alimentario, sea en la producción, en la distribución, en la transformación, es una lucha, y creemos que no se puede hacer solas.
Haupa, egunon, ni Mikel Ojina ganaz, Lurre elkartien representazioen ator, eta, bueno, Lurre batez be, 2020 garren urtien sortutako elkarte bata eta proiektu bet, harina hau lanien egon gara Urdaibaiko eskualdeko migrantiekin, eta ikusi gendun batez be COVID garaien oso egoera larri baten geratu zirela, ezta. Orduen, arazo oneri soluzio bat emoteko esperantziegaz, elkarte bat sortu gendun. Elkartie Bermion dau, eta beran lana egiten dugu lana, Almike auzuen egiten da. Orduen, asoziazio hau sortu zen, bi helburu nagusigaz. Alde batetik, ikusten gendun, nekazaritzan dagoen errelebo generazionalan falta bat, eta beste alde batetik, esan duten moduen, migrantien egoera zaurgarrize eskualdien. Orduen, bi arazo haueri soluzio bat emoteko esperantzigaz, saiatu ginen alde batetik Almikeko auzo honetan lurrek aurkitzen, eta beste alde batetik migrante honeri emoten nekazaritzan formakuntza bat. Pentsaten eurentzako etorkizun bet izan aldala, sektore honetan eukin aldabila, ez da etorkizun bet. Orduan, Almike auzo honetan lortu gendun etxe bizitza bat, orduan eureri proiektuen parte hartzen dagoen migrantiei eskaintzen datzoie etxe bizitza bat, gasto guztizek sartunde barruan, eta ganera laguntzen da proiektuen parte hartzen dagoen bitxartien, normalien 2 urte inguru izaten da, euren egoera administratibue kudeatzen. Orduan, hasi ginen, 2020 garren urtien, da urte betez egon ginen, bakarrik hartzen gendun parte voluntario talde batek, eta ikusi gendun momentu bat ailega zen hori esela posible, eta orduen hemen Borja dau, sartu zen monitore moduen, eta eurekaz egon zen urte bi lanien. Eta gero auki duguz beste laguntzaile batzuk nekazaritza arlo horretan eureri erakusten, sektoriek zelan funtzionatzen dagoen, eta apurbe produziten, ezta. Eta, gaur egun egiten dugu zena da otxarak, Bermion saltzen dugu zenak proiektuen parte hartzen dago zen sozio batzuri, 25 otxara inguru egiten dugu zaztien, eta gero, auzuen dauen restaurante bat, Almiketxu izeneko igual ezagutuko dozue, restaurante horretako jabiek izten dozku ezer lurrek, produzio izateko lurrek. Eta eureri gero ganera, saldu itzen txaguiez produktu zuzenien. Eta gero egiten dugu, eskolak itzen dago bizitak gure proiektu ezagutzeko, orduan dau feedback bat eskolan umien artien eta migrantien artien, eta purbet umiek ezagutzen dagoie, lehenengo eskuz migrantien egoeri ezein dan, eta euren bizipenak zeintzuk izen diezen, eta beste parte batetik, ikusten dago umiek nekazaritzari lotutako proiektu bat ala, eta euren etorkizunien mundu honetan edo nekazaritzan, nekazaritzatik bizi aldala ikusi, ez da helburutariko bat. Eta, hori da proiektu egolan laburrian azaldute. Kaixo, soy Ramón, vengo del proyecto Tierra, Papel, Tijera, en el que ponemos la cara a 3 personas, pero somos muchos más, porque entendemos la colectividad de nuestro proyecto como que cualquier decisión que se toma de cualquier proyecto que empieza se haga con otros colectivos que tengan que formar parte de esto, ¿no? Nosotros tenemos un proyecto muy diversificado, hacemos huerta, frutal, cereal de varios tipos, hacemos harinas y hacemos harina de trigo
y hacemos también pienso para animales, para ganaderías. No sé si me dejo más cosas. Ahora tenemos una escuela de acompañamiento agroecológico para proyectos que arrancan o así. Y cada uno de estos proyectos lo componemos nosotros tres, que formamos la parte más de trabajo, vamos a decir, pero en cada uno de ellos pues participa muchísima más gente, ¿no? No la misma gente, porque la huerta, por ejemplo, nosotros la entendemos como un proyecto de agricultura sostenida por la comunidad, en lo que las familias ponen una cuota mensual y se lleven o no se lleven la cesta, lo pagan igual, y con esa cesta lo que hemos decidido es que si han pagado ese dinero las familias, nosotros no tenemos, o sea, esa verdura se tiene que aprovechar y no nos vamos a quedar nosotros con el dinero. Entonces metemos a otros colectivos que son colectivos sociales, en este caso Salaqueta, que es un proyecto colectivo de pisos tutelados para personas que salen de prisión, y esas cestas que no se consumen y que ya están pagadas, pues se derivan con una orden, no hoy te doy, hoy no te doy, pero esas verduras se las comen también personas que igual de otra manera no hubieran comido productos agroecológicos, ¿no? Para nosotros la agroecología tiene que estar a disposición de todo el mundo, pero no tenemos por qué ser los agricultores los que sostengamos eso, porque no podemos. Tiene que ser la sociedad la que lo sostenga, ¿no? Entonces nosotros lo hacemos de esta manera, muy modestamente, tampoco, o sea, no abastecemos a nadie más allá de esto que estoy diciendo. En otros proyectos, por correr, es que el cartel ese me da pánico. Entonces, por ejemplo, en los trigos estamos dentro de un proyecto de recuperación de trigos antiguos en el que estamos con la red de semillas de Euskadi, con Bionica Saritza, principalmente con esos dos colectivos, y con todas las personas que quieren acercarse a una cosa así, ¿no? Hay mucha gente que se acerca a jornadas en las que eso les parece importante y quieren participar. Estamos segando a mano y todo eso, hace falta mucha gente y no se puede hacer con un proyecto de tres que quieren hacer muchas cosas y encima sacar dinero de ello. En los proyectos, por ejemplo, del pienso de los animales, siempre lo hemos planteado como que las ganaderías se involucran en el proceso de... O sea, nosotros no ponemos solo un precio a nuestro pienso, sino que este pienso se ha diseñado desde la conversación con los ganaderos que iban a consumir. No los ganaderos se lo consumen, sino sus animales. Pero esos ganaderos que van a comprar ese pienso pues forman parte de la toma de decisiones de cómo se cultiva y qué se cultiva en los campos en los que estamos poniendo esos cultivos, y también en el precio que va a costar eso, ¿no? No sé qué más proyectos tenemos. En la fruta, por ejemplo, la manzana, pues son unos frutales que pusimos en su día con unos amigos. Nosotros antes éramos 2 personas, no podíamos trabajar tanta tierra y decidimos poner frutales, pero no los queríamos poner solos, entonces llamamos a gente que estuviera predispuesta a formar parte de ese proyecto y ahora hacemos zumo en el que todas esas personas pues formamos parte. Es un poco el resumen un poco de lo que somos nosotros, es como que la colectividad, ya acabo, que cualquier toma de decisiones de proyectos nuevos que queramos hacer, pues tenemos que pensar en quién puede participar más aparte de nosotros, ¿no? Entre otras cosas porque nosotros no podemos, pero también porque no queremos hacer las cosas solos. Siempre como decía Mar, nuestro proyecto es un proyecto súper político que nace desde lo político y para cambiar algo, por mínimo que sea, algo hay que cambiar. Y así lo entendemos nosotros. Muchas gracias. Bueno, ni zagunaz, Bizkegan elkartetik nator, da, bueno, Bizkegan elkartie 1983 ingeruen sortu zen, eta izan zen industriako krisiari erantzun emoteko hasikerako proiektu bat. Hasiera batean hasi ziren 3 pertsona, behi esne batzukaz, eta bueno, lehen urte haietan esne guztia saltzen zen salmenta zuzenean eta gordinik inguruko herrietan. Gero etorri ziren bai esnearen eta bai abeltzaintzaren pues eraldaketa batzuk, industrializazioa, normatiba aldaketak, tratamendu termikoak,
Da, bueno, ikusi zuten hor esnearen kontsumoaren merkatuan aldaketa handi bat egongo zela, eta orduan erabaki zuten eraldatzea. Horretarako gaztandegi bat egin, eta bueno, ja hasi ziren jogurra, gazta freskoa eta beste produktu batzuk egiten. Bizkegane beti izan da talde izaerako proiektu bat hasieratik, eta bueno, hasiera batean definitu gabe egon bazen ere beti izan da modu agroekologikoan edo agroekologiaren bidean lan egin duen proiektu bat. Hasi zirenetik ona, bueno, eduki ditu bilakaera ezberdinak eduki ditu, eta diversifikazioan be sakondu dugu. Gaur egun lantzen dugu, bueno, alde batetik dekogu ganaduak, behiak, ardiak eta txarriak. Eta, bueno, horietatik ateratzen ditugun produktuak ere bai, esneki ezberdinak, txahalkia eta txerrikia be bai. Horrez gain, bueno, hortua egiten dugu be bai, apurbet zikloa sarratzeko eta txorizoak egiten dugun piper txorizoroagaz, horretarako hortu ebe jartzen dugu. Eta, bueno, esan dezakegu gure animaliek likatzen diren janariaren ehuneko 70 edo 80 guk produzitzen dugula, bai. Erosten dugu bakarrik pentsua eta alfalfa, Euskal Herri barruan pentsua Arabatik eta Alfredoren proiektutik, eta alfalfa erosten dugu Barrena Errealetatik. Bueno, hau esan da, orain dela, imaginatzen duzuela 83. urtean hasi ziren hoiek, gaur egun ja jubilatzeko edo retiro hartzeko edadera hurbiltzen joan direnean, egin duten lorpen bat da, eduki duten lorpen bat da, generazio berriak etortzea atzetik, bai. Ez da proiektu familiar bat, hau da, ez gara familia. Gara bakoitza individuak, ez dakit, esan. Bakoitza bere etxekoa da. Orduan horrek dekoz gauza honak eta gauza txarrak bai, baina lortu dugu gutxi gora bera 10 pertsona inguruko, batzutan gutxiago gauz, beste batzutan gehiago, bueno, ideala da 10 pertsona, 10 pertsona inguruko proiektu berria sortzea, eta bueno, horretarako instalazio berriak bai egin genituen, eta nabe berriak, alba dugu beste 40 urte jarraitzeko. Hau dena dator behar izan batzuetatik eta gizartearen aldaratik, bai, gure zarrak esaten dabe, euren zarrak joaten ziela urtien oporrak eta horre gauzak andrak mesetara joateko eta gizonak mesetara eta iripro batara. Bai, eurek bizitza zuten zikloren bukaera. Eta eurek sakondu zuten pizka bat gehiago talde lanean, bai, eta ja hasi ziren ikusten gaur egungo gizartea pizka bat norantza zijoan. Hor batu zen ere bai, talde barruan, amatasuna eta zaintzaren inguruko debate ezberdinak eman zirela, bai, eta hortik ja egiten dugu pizka bat salto gure generazioa edo, nire pizka bat proiektu berria edo azkenengo generazioa. Ja ikusi dugula ere bai, teoriatik praktikara pasatu behar ginela gure filosofia, gure ideologia, eta hori dena praktikan jartzen, bai. Orduan, hor ja datoz ordutegi, antolaketa, eta eredu ezberdinak, eukitzeko edo konpaginatu alizateko, benetan konpaginatu alizateko zaintza, bakoitzaren bizimodua eta abeltzaintza, ez da? Eta apur betolan. Egunon, Anita naz, etarte denda ordezkatzen nator, ez? Etarte dendako kide anaz. Etarti edenda, oindela 2 urte terdi, hasi ginen, Durangon kokatuta da, orduen Durangok badeko azoka merkatu plaza handi bat, 2 zatitan banatuta, zapatuetan baserritarren merkatu edau, azoka dau egunera, zapaturo, eta gero dau bestaldea abastoseko lekue, dana eguneroko, astean bitartean, egunero zabalik dauzen postutzuen lekue. Orduen, Durangoko udalak proposatu zien han baserritarrei, zapatuko baserritarrei, dendatxo bat, postu bat zabaltzeko aukera hori aztertzie, eta orduen, oindela 2 urte terdi hasi ginen batzen, azoka horretan parte hartzen duten nekazari batzuk, hasi ziren eskualdeko beste nekazariok deitzen eta hasi ginen batzen.
aber denda bat zabaldu, elkarrekin bai ez, egoera, han dagoen Alasnebe bai parte da, egoera zein zan guk txampiñoi moduen hor nekazari batzuk bageunden, bakoitzak ja bere generue produktue, más o menos salmenta ja eginda geneukan, edo salmenta bai, generue salduta geneukan, baina ikusten gendun, zelako polita izan alzen, danon artien, denda bat zabaltzie eguneroko tasun horretan jendie bertako produktuak erosializateko Durango baten, ez? Osa, punto bat, referentzia punto bat, denda bat hor, bertoko produktuak erosteko aukera izen da. Naiz eta denda ekologikoak eukin, baina, bertoko eta zuzenki nekazari erosteko aukera. Orduan, hasi ginen bileretan, askotan ez gendun ikusten, hau bestie, baina, aurrera ingendun, ez dakigu zelan, baina denda zabaldu dugu ondela 2 urte, zabalik dekogula, lehenengo izen zan dendatxo txiki bat, eta hor kostaujakun aurrera iti, ez geneukan oso, merkatu plaza dago bastante utxik, bakarrik 17 postutatik bakarrik 5 zabalik. Orduen, aurrera indogu, txandaka atendidu iten dugu dendie, bakoitzak ardura desberdinak hartzen doguz, adostuta bai, baina aurrera ataratzeko lan bat egin behar bada, momentu horretan bolondrez dauenakin eta aurrera ataratzen dugu, bilerak saiatzen gara hilabetero egiten ez, denda aurrera ataratzeko erabakiak hartzeko eta aurrera egite horretan jarraitzeko. Denda orain politaue dau, handiago bat lortu gendun kaletik ikusten dana, eta 2 urte ja pasau dugu, eta gero eta harrera, salmenta politauek dauz 6 bat hortuari, 6 bat proiektu, gero gize, gazta, jogurrek 2 ointxe bertan, estia, arrautzak, ni kontzerbak eta garagardue, orduen erosketa polit batein leike hor. Orduen, oin erronka moduen badekogu ja 2 urte holane gure helburua bazen inoiz proiektu honetan langile bat eukitie, hori, erronka bat da, ondinoko ez ekonomiko aldetik badala bebai, baizik eta topatzi pertsona bat honetan sinisten dauena eta hor aurrera ataratzeko, bebai igual genero aldetik bebai nekazariak behar ditugu, hori badakigu, dendak asko sobeto saldualko haben, baina ez teko gure artien esan duten moduen ja danok salmenta bide batzuk ja bazituzten, orduen denda hornitzeko eta Durango oso handize da, baina bai positiboki proiektu desberdinak ginela, Durangaldien gure artean ezagutzen ginela, baina behin batuta, beste denda aurrera eruateaz aparte, igual saretuta egotiagatik beste hainbat lorpen bebai lortu dugu zela, kontaktuan gauzelako, ez? Igual landa garapenakin material erosketa komun bat lortu dugu, oin bagabiz pentsetan bebai elikadura maila hori aktibatzeko, igual nik uste sortzen dauela batute egotie eta hoize, más o menos laburpena. Bueno, estres punto bategaz etorri naiz, gaur egun, garai honetan, hortuan dagoen lana eta frutagintzan eta hori emoten dutzu sensazioa izten duzun bakoitzean, bertan bera geldituten dela, ez daukazula astirik hori guzti hori egiteko, baina postunaz asko, ikustea talde handi hau eta interesa hau, ze momentu honetan, munduan kasgora daukagun momentu honetan, eta Palestina da gure hori ez. Erreferentziarik handiena ikusten duguna mundu
honetan nola doazen gauzak, eta ezin dugu aurreparik, ikusi barik eta gure impotentzia ezer ez dugulako egiten, ni behintzat sentitan az goizero, ba hori ez, hor dagoela egoera, ez dudala ikusi nahi horko imagenak ez dozte izten sensazioa ez da ona, baina era berean zer erantzun emoten gabizen, ez? Batzuk behar bada apur bat gehiago, baina orokorrean, egunerokotasunean, hor gure memorian dauz, baina gauza askorik ez gara kapaz egiteko. Mundu hau gero eta horrantzarago eraman nahi dute, gu guztiok, aurre nahi dutenean egiteko nahi dutena, gugaz, orain gazatiekaz da, edo orienteko inguru horretan gerra hori piztuten ari direna, baita beste inguruetan, baina batez be lur eremuetan aspaldian egiten ari direna da lapurtzen, janari hauren eskuetan izateko, eta nik uste dut hori dala eta gu beharrezkoak baino gehiago garela. Gure puntu resistentzia hori dala, ez? Lurrean mantentzea. Eta nik, hemengo amama naizenez, sentitzen dut bateratzen doala gure teoria, gure praktikagaz. Eta egia da, galduta ni beba ibilinaz munduan, ez? Hau progresoa dala, bestea dana da, flasa handiak eta horretarantza joaten zara, baina konturatuten zara nori laguntzen ari zaren, ez? Lurrera bueltatzea eta lurran egotea resistentzi puntu horrek bakarrik aterako esku dependentzia horretatik. Esaten ziguten estaduak aterako dozkula gure miserietatik, gure progresoa, izango gareala ez dakiz zer, aberatzak, ez dakiz zer egin behar gaindun mundu honetan, baina ez dugu egin besterik zapaldu baino, ez? Lagundu aurreri egiten ari direna. Momento gogorra da eta gogorragoak etorriko dira, orduan gure puntu hori resistentzia eta hortik gauza txikietatik zerbait egitea, nik uste dotala egin aldoguna. Zorionez, guk izan genuen aukera, lur eremu zati handi bat, ze dira etare asko gaur egun hortu gintzarako edo frutu gintzarako, eta bai nahi dugu konbina hori animaliekaz, baina ez gara heltzen, eta bai gure sindikatotik eta ikusten dugune hori elkarren artean konpartitzen berriro bueltau behargarrera horretara, orduan, gu ere prozeso baten gaude hortuan, hasi ginen pentsa hori dana egin alko genuela, pentsetan ginduen bebai gure gana etorten diren etorkinak nahi izango dutela hor egon, baina azken finean beraiek ere datoz beste prozeso batetik, eta nahi dutena da, atera bizitza esan dutziena Europan lortzen den erara, ez? Lana, dirua, eta beraien buruetan ez dago lurraren konexio hori askorengan, beste batzu bai daukate. Orduan apurka prozeso horretan, goaz praktikan iminten gure teorian daukaguna, ez? Apurka goaz lortzen lur hori konpartitzen. Orain, ezin dugun gu bakarrik, abereak dituzten proiektu txiki batzuk, hartuko dute lur horretatik zati bat egiteko produzio hori, ez? Bedarra edo forrajea lortzeko hor. Beste alde batetik hortua erango dugu. Erlakaz ere hor ari gara ikasten, ze hori bebai ez dakigu danetarik eta apurka ikasten. Eta era berean, prozeso horretan sentitzen zerbait egingo dugula mundu honen zapalkuntzaren azpian apurka. Arrazoia emoten duzku denporak, ze gauzak gaur egun hain garesti dauden lesbarazkiak ekarten dituztenak beste alde batzutatik, oso garesti daude. Jendeak ezin du lortu hori gaur egun jateko. Eta dendatxoak ere konturatu dira bertakoa erosita, askoz be ezito gehiago daukatela. Jendea demanda egiten du. Azken finean, gure produktuak gaur egun
merkeagoa tira, ekarten dituzten horrik janari txatarra hori, ez? Barazkiak eta guzti hori, denporak arrazoia emoten dozku, gero eta errezago da gure ondoko herrietan saltzea gure produzioa, demanda daukagu, eta prozesu horretan ikasiala goaz aurrera, denborak aurten ez dozku lagundu ekoiztu behar da moduan, gurean behintzan lurrak bustirik egon dira berandura arte, baina landa guzti ekoizpen ona daukagu, neurri baten, demanda gehiago dekogu produzitzen duguna baina lehenengo eta behin gure produzitzen dugun hortuan gut jateko da, gure komunidadeko jenteak. Eta nik uste dut denporak arrazoia emoten dozkula eta gainera hori egin behar dugula resistentzia moduan, gauza txikietatik hasi eta lurra mantentzen, ze hori da zapaldu dutena eta era berean gu emakumeak eta herriak autonomia nahi dutenak. Hori da egiten duguna. Bueno, egunon, danori, eskerrik asko gonbitagatik. Guretzako, ni Ankurkulutik nator, Ankurkulu etxebizitza kooperatiba. Mendatan dago kokatuta, Gernika ondoan, herri txikitxo batean. Eta, Boronabilarekin batera, ondala 5 urte sartu ginen abentura honetan, nahiko esaten dugu etxe eta bizitza proiektua da berez bere bai. Lurrari eta pertsonei lotutako proiektu bat da, baina oso intentzionala da, herri mugimenduko jende eta herri mugimendatik etorritako jendea sortu gendun proiektua da, eta pixkat jatorria da etxe bizitza eta lurrari lotutako etxe bizitza lortzearen zailtasunetatik sortutako prozesu bat izan zen, ez? Etxe bizitza kooperatiba figura, peiok esan dauen modun, lagapen, erabilpen lagapenen figura deko, eta estatutoetan berez ipinten dagoena da ezin dela espekulatu, lurre eta etxe horrekin ezin dela espekulatu. Orduan nolabait kolektibizatzaz aparte espazio hori, hau da ez da jabego pribatu bat, baizik eta kolektiboa da, eta ateratzen da pixkat etxe bizitzaren merkatuaren logikatik, ez? Ezin delako espekulatu horrekin. Etxeak 2 hektaria ditu inguruan, gero 2 hektaria bat ere mendian, handik gertu. Etxe handia da, sukalde bakarra dekogu, beraz bizigaren 6 heldu eta umeak sukalde eta beste espazio komun batzuk konpartitzen ditugu. Eta gero badauz ere bai, espazio nolabait pribatuagoak edo, izango litzatekela, 2 logela eta egongelatxo bat, familia edo pertsona diferententzako. Konpartitzen dugu gehiena, bai zaintza lanak, gaztuak, janaria materiala lanak eta danalakoak, eta baita ere antolatzen ditugu edo saiatzen gara inziditzen gure espazioan, hau ez izatea burbuia bat, eta gu bakarrik bizitzea gure mundu txikitxorretan, eta saiatzen gara inguruan, bai eskualdean eta herrian inziditzen, tailerrak antolatu izan ditugu horretarako, zitakea produzitzeko, biogasa produzitzeko, arterrako lagunak etorri ziren, ez dakit horretarako, eta baita ere gure inguruan, hortua zeukitzea noski, aparte, badekogu hektaria bat mendian, importantea da guretzako ere bai inguruko basogintza errealidade aldatzea, tantai baso jabe kooperatibarekin ere lanean gabiltza hor, bertoko basoak landatzeko helburuarekin. Sortu izan da ere bai gure kooperatibatik nolabait ere basos taldea, dala Busture aldean bertoko basoa sustatzeko elkarte bat. Beraz, inziditzeko espazio bezala ulertzen dugu proiektu hau, ez? Gero badau ere bai aukela produzitzen dauen aldia dekozen pertsona bat mendatan ere gure terrenoak erabiltzen dauzela, terrenoak erabiltzeko dauzelako. Eta
Eta, bueno, pixkat holan, igual apunte pare bat, izango ez dutela zailtasunak, zailtasun dauden gaur egun, ze, bueno, guretzako ekarpena izan daiteke agroekologiako espazio eta munduan lurrarekiko sarrerara bideratuta, bueno, pues elkartzea, ez? Maluk esan du moduan ere bai, gero eta individualago gara, igual komunitatea sustatu behar da, baina kolektibotasun hori ere aldarrikatu behar da, porque gauza asko errazten ditu, ez bakarrik lana, baizik eta, bueno, proiektu berriak eta sortzea. Eta zentzu horretan, gure kasuan, etxe bizitza kooperatibaren eredu hau beste leku batzutan oso normalizatuta dagona, adibidez Katalunian badago ja oso normalizatuta eredu hau, lege propio bat deko, bueno, iparraldean, Europa iparraldean ere bai, Uruguain eta holan oso normala den eredu bat hemen nahiko berria da, eta guari garen aurkitzen da, pues bueno, legearen egokitzapenaz bidea zabaltzen ari garela hor, kristolan ari gara egiten, nik uste dut, ametxe, Nabila eta Hirurok, burokraziaren arintzea, eta hemen nekazaritzak badaki asko horri buruz, eta gero kolektiboaren autogestio emozionalaren asuntoare bai, nik uste dut presente egon behar dela, guzaiatzen gara presente ukitzen gutxienez, ze edozein prozesu kolektibok beti gabeizgal lanean, edo hortuan, edo konpontzen edo beste, baina berez ere kolektibo olako proiektuak ere apurtzen direnean, edo aurrera ez doazenean askotan izaten da, ez garelako kapazak ez, aspektu emozional hori ondo kudeatzen, ez? Eta, bueno, zentzu horretan guk asamblada kastorik ditugu, baina ere bai, asamblada emozionalak egitearena ere, pues guretzako garrantzitsua da, ez? Eta uste dut kolektibo guztietan egin beharko litzatekeela. Aupa, egunon, ni David Zelaia naz, Gerniketik nator, eta ustot nekazaria nazen pertsona bakarra nazela, oinarte behintzet, linfiltrau naz ni. Bueno, gauza bat esan bio, bak denborak itzi dauela, baina amets Juan Dani lotik niretzako iraultzak ez die bakarrik itxeka zeitzen. Eta hori da, determinantea askotan egoten garenien eztabaidatan eta hitzak bai, baina ekintzak behar doguz. Bestela jai dekogu. Kapitalismoak ekintzak itzen deuz, diruegaz, eta gauzak martxan jartzen deuz. Guk beste ingrediente batzu behar doguz, bihotzak, eta bar, baina egingarri izen behar die gauzak bai, denboran zehar. Eta gure kasuen, gure ekintza izan da jantoki bat eraldatzea, guraso elkartetik, eta guraso komunidadetik, 2014 urtean aukera sortu zen, hemen dago Jana bai, bere eskolan sortu zen, aukera 4 proiektu piloto probatzeko, azkenean proiektu piloto baino permisoa mondozkuen, bakarrik itxi gintzuen, eta aurrera bota gendun. Eta orain dela ja gurean, gure kasuan, 2016-en hasi gendun, eraldatu gendun jantoki guztize. Jakin deizuen ez deko gula eskubiderik gure jantokiak eraldatzeko eskola publikoetan. Hori catering bidez eitzen da dana, bai. Guria izen zan una ventana de oportunidad esaten dana, eta hor sartu ginen, eta transitatu genuen bide guztia. Gurean 700 ume die, ez da gitzi, 30 hezitzaile, 8 sukaldari, osea, jente pilo bat. Bai, gure helburuek harin joateko, umeak osasuntzu jateko, didaktikoa bai kurrikularra, umeari likadura subirautza erakutsi, nekazarizeri eskuet bota eta lokalari emotie bai, gure ingurueri garrantzize eta eskube botati eta hor batera goti eta gero ingurumena, gu Urdaibai famosoti gatoz eta gauza kilometrikoak konsumitzie, pues no tiene sentido. Harin gauzatzu bet eni izen biharri zen gendun bere momentuen dela menu ereduak. Menu ereduak aldatu inbir zen gendun dana. Sasoian sasoikora eta bar. Eta hori lan nahiko mardula izan. Gero uki gendunien menu guztiz egin lizitazio txiki bat ingendun, nekazarizek azbara bain eta bar, eta hori irten ziren jente pilo bat. Eta ordutik aurrera, hemen deko zuez dato batzuk, hemen deko zuez
dato txiki betzuk. Bueno, hau da, hone diez nundi datozen gure produktuek, eta hone diez gutxi gora bera ingendu nien lizitazioa blokiek zeranak. Barazkizek bost produktore diez, zaretute dauden bost produktorek saltzen dozkue, guk pedido haitzen zagu bateri, baina eurek elkarren artien batzen dire, eta guri erazten dozkue, fruta bebai, zerealak bekartzen doguz, bueno, ikusten dozue, arraine ondarrutik, eta, bueno, Bizkaigan eri bebai, jogurre batez be, kiloka eta litroka erosten txaguez, eta hori, bueno, arrutzek ekologikoak, eta bai. Eta hone die, hau da, gure resumena, hau da, guk arro erakusten dugu zen datuek, ezta? Zera, ez? Lekueri buruz, Erdizek Busturialdeakoak, beste 28 Bizkaikoa, hiru laurden 50 kilometro baino gutxiagoak dire. Eta gero, zeradi produzio ereduari dagokizunez, ekologikoa, eta erdize ize, labeldunek, eta bai. Betiko amaitzeko, ez? Zein da klabie guzti honena, ze haitzik, ze jarraitzen dugu bardine ordaintzen gurasoak, eta administrazioak ez dut diru gehiago ipin berri zen, da zein da milagroa askotan galdetzen dozkue, eta guk esaten dugu bi gauza, bat bitartekaririk ez dagoela, zuzenean erosten dotzague produktorari, eta orduen gehiago, diru gehiago aldogu, inbertidu umie jaten emoteko kalidadezkoak, eta gero ez dekogula diru irabazi asmorik. Ez dugu nahi dirue irabazi. Orduen, horre bi klabiek die gure garaipen txiki honen ingredientik, ezta? Eta gu beti da maitzeko esaten dugu, eremu publikotik esku pribauek ataten dugu zenien, gauzak funtzione bitzen da bela. Eskerrik asko. Iepa, egun hon, neu Inigo Arrobarrenana, Zelorri Zatarra, eta monotorrinaz saioa eta neusekin, nire kide diesenak Amaterran. Amaterra konsultoria agrosozial bada, eta Urdulizen deukogu sedia, eta gatoz esplikatzen bertan deukogun proiektu potenten atiriako bat guretzako bintzat, dala Aleko, ez? Aleko da, bueno, Europar finantziazio, kofinantziazio bat eri esker, finantziatetako proiektu bat, Cropsorla ditzen dana programa, eta deukona hainbat hildo, ez? Printzipalena eta oina saldukotena igual hobeto izango da nekazaritza testgune bat, gero bebai deuko marketplace virtual bat Gasteizen saltzeko bertan urtetzen den produktua eta inguruko baserritarren produktua, bizikleta bidez hori banatzeko, Gasteizen bertan. Gero bebai deuko Neikerren eskutik nekazaritza birsortzaileak deuko zen efektuak lurrean eta biodibertsitatean neurtuka dauzen ikerketa bat. Eta gero guzti hori lotzen daben gobernantza sistema bat, ez? Hori dela igual komplejuena, ez? Apur bat, zentrakoenaz nekazaritza testgunean, nekazaritza testgune bat azkenien da programa bat da, nun nekazaritzara inkorporau nahi daben gazte ero ezain gazteek deuken aukera euren ideia probatzeko, ez? Saltoa eman baino lehen, inbertsio guztiak baino lehen eta hori guztien baino lehen, aukeria deuke bertan probatzeko euren ideia, eukiten dabe espazio fisikoa, materiala eta hori dala erramientzak, eukiten dabe bai mentoria ero, formazio bat, aktibo dauzen ekoizlien eskutik, eta eukiten dabe bai aterkin legal bat hori dana aurrera eruen alizeteko, ez? Aleko proiektue, dau Gasteizen, hori 2023an hasi zen, eta ja 14 tester dauz, oza, 14 pertsona dauz probatzen euren ideia gaur egun, eta esan beharra daue bai, elkarrizketetara 25 pertsona gerturatu ziela, orduen releborik ez dauela igual, ez da hain egia, ez dauena da igual da, erramintzak eta marko bat, eta eredu bat, eta lasaitasun bat hori aurrera eruteko, ez?
Orduen badau jentia dukona interesa, baina bueno, barrerak ikusita jente asko atzera egiten da, bez? Orduen, gaur egun nun gauz? 14 pertsona dauz tester moduen, ez? Pasadan irailien hasi ziren. Eta, pasadan otzailien hasi ziren. Orduen itinerario izango zen. 6 hilabetez formakuntza bat. Formakuntza bat, nun formatzen diesen 6 agroekosistema ezberdinetan. Bat izango zen nekazaritza biointensiboa, nekazaritza, hortugintza biointensiboa, hortugintza ekstensiboa, abeltzaintza, frutagintza, sekano, ero sikutako nekazaritza estensiboa, eta basoaren manejoa abeltzaintza animaliak erabilita, ez? Orduen, plana zein da? Sartu ziren otzailean, egon ziren 6 hilabete, 6 agroekosistema hauetan formatzen, oso praktikoki, teoria bai, baina praktikoki bai, eta oin, irai honetan sartu diez bigarren fasean. Bigarren fase honetan ja, eukingo dabe aukera, euren ideiea martxan ipintzeko. Orduen, eukingo dabez bi finka, bat izango da Pasaldea, dala udaletxekoa, Gasteizeko udaletxekoa, Vivero de Empresas Agroekologikaz dana, eta bertan nekazaritza hortugintza biointensiboa eramango dabe aurrera. Eta gero dugu beste finka bat 8 hektarea ingurukoa, dala jubilatu berri dan gizon batena, eta bertan proboko dabez beste 5 agroekosistemak, ez? Orduen prozesuan gauz, animaliak adibidez ez diez helduz, barrera burokratikoak hor gabiz, lantzen, baina, hortxe gabiz, ez? Eta esan dutzuten moduen hori, dauz orain bigarren fase horretan. Orduen, bigarren fase horretan ja ekoizten ipini diez. Eta, inkluso ja produktua badukogu, produktua badukogu, ze aurreko fase horretan ja ekoizten hasi ziren, orduen ja salgai dau produktu bai, ez? Hori da bizena ditxe, ja bloke bai este. Eta, bakarrik esati bebai, ikusten dugula super garrantzitsua bebai aspekto kolaboratibo hori esentziala ikusten dugula, ze ikusten dugu zelan bakardade horretan gauza asko jauzitzen diezen, ez? Eta horretarako behar dugu gestino bai emozionala eta bai, ez? Soziala, eta kapa bat berau dau gure gestino pertsonala lehengo igual horri aurre egiteko. Orduen, olako proiektu guztitzetan ikusten da superimportantia igual hori bizino hori oso argi eukitzea eta lantzia. Orduan hori da, eskerrik asko. Egunon, soy Ollane y vengo como parte de Uribe Butro Ecosarea. Y lo primero me gustaría decir que tengo un montón de cosas en la cabeza, porque cuando vienes aquí, que lo mismo que tú, estás con con la huerta ahí a tope y como bar ahí, esto. Y bueno, pero vienes ya aquí es como, uff, qué guay, porque es realidad, ¿no? Todo lo que estamos haciendo y bueno, pues es como que de repente todo tiene sentido otra vez. Entonces, bueno, Uribe Butro Ecosarea es una asociación que estamos en la comarca, en Uribe, lo que pasa que es Uribe Butroy. Somos ahora mismo 12 proyectos. Tenemos de todo, entre comillas, o sea, 6 proyectos de verdura, está Vizcaigane con los lácteos también, mermelada, pasta, pan, huevos, chacolí, y nos juntamos somos proyectos que trabajamos en el modelo agroecológico, y nos juntamos en el momento aquel del coronavirus porque, con el objetivo de juntarnos para vender, para llegar a la parte consumidora. Como la cosa fue bien y fue una experiencia como positiva, pues decidimos seguir, y entonces ahora mismo el objetivo de la red es apoyarnos en toda esa parte de venta que muchas veces es como que nos cuesta más, hacemos todas venta directa, entonces a veces dedicas un montón de tiempo a eso y dejas como tiempo para la producción, ¿no? Entonces juntarte para que para que la venta sea más fácil para la parte productora, y también
el objetivo no solo es ese, sino que también es acercar a la parte consumidora o facilitar a la parte consumidora llegar también al producto de temporada, de proyecto pequeño, artesano, etcétera, ¿no? Entonces, ahora mismo lo principal que hacemos es venta por internet. Empezamos en su día con un WhatsApp, luego pasamos a una página web y ahora mismo estamos utilizando la plataforma que tiene Ecolurra, que es gratuita para la gente que formamos parte de Ecolurra. Es una plataforma de venta que tiene bastantes posibilidades y además Ecolurra está como en ello, ¿no? Está como en el proceso de mejorarla. Y entonces lo que hacemos es abrimos entre el viernes y el lunes las consumidoras pueden hacer el pedido y el jueves hacemos los repartos. No sé si meterme en la parte práctica así rápidamente, porque igual interesa, no sé. Lo que hacemos es, como el viernes se abre la página, para el jueves la persona que se dedica a meter los productos que hay disponibles, le tenemos que decir, cada proyecto le decimos lo que tenemos disponible, ella lo carga, la consumidora hace la compra hasta el lunes a la noche se cierra y el martes por la mañana la persona que se encarga de la página nos manda a los proyectos los pedidos. Nos lo manda con un Excel que tenemos el resumen hecho, o sea, ahí vemos tanto lo que ha pedido cada persona como el resumen de, pues si yo tengo que llevar 14, o sea, el total. 14 manojos de zanahoria, 5 kilos de tomate, 20 calabacines, entonces eso nos facilita también a nosotras mucho porque ya te sale y directamente lo preparas y lo llevamos los jueves. Los jueves a la mañana en un local que nos deja el Ayuntamiento de Gatica, en ese local se preparan todas las cestas, los pedidos, hacemos también cesta cerrada de verdura y ahí hacemos nos turnamos. Como somos 12 proyectos, pues te toca, bueno, es un poco, no voy a entrar ahí mucho, pero te toca más o menos como cada 6-7 semanas hacer el reparto. Entonces, bueno, si no te toca prestaqueta ni hacer el reparto, tú solo vas allí, dejas el producto, incluso te puedes organizar entre otros productores y llevar el de unos cuantos y no tienes que hacer nada más que llevar. Claro, lo estoy contando un poco así como que parece que guay, ¿no? Pero o sea, todo tiene un proceso muy largo. Ahora mismo tenemos una persona trabajando 2 horas al día porque hemos hecho un trabajo, gracias también a Neus y sus compis que están por ahí también, porque han hecho un trabajo con el ADR de Uribe. Joder. Han hecho un trabajo con el... O sea, bueno, tenemos esa persona ahora mismo porque nos viene un dinero del ADR, ¿no? Pero es para un año y la idea es poderlos mantener. Hasta ese momento lo que estábamos haciendo era repartirnos tareas. Una persona se encargaba del móvil, otra persona se encargaba de subir el producto, otra de bajarlo, otra de meterlos, o sea, nos repartíamos las tareas, que es un poco locura, pero bueno. Y luego lo que quería decir también, pues que al final la historia yo creo que es muy importante y uno de los objetivos que más, o sea, que tenemos mucho trabajo a futuro es... estamos consiguiendo organizarnos entre las producciones, las que estamos ligadas a la tierra, pero la parte consumidora queda todavía ahí como no, a mí esa sensación me da, ¿no? Como que no conseguimos ese acercamiento, no conseguimos llegar o ellas llegar a nosotras, ¿no? Entonces yo creo que la asociación para mí, Uribe Ecosaria, tiene mucho trabajo en eso, ¿no? Y estamos trabajando en eso, en cómo acercarnos y cómo conseguir que el trabajo sea común. Por ahí también estaban hablando de eso, ¿no? De que no sea solo estamos nosotras ahí, no, es que es la sociedad, o sea, somos todas. Entonces, bueno, eso sin más, no sé si me he explicado bien o eso. Que hay que concienciar mucho a la gente. Mucha conciencia, que no hay. Mucho hablamos de que esto, lo otro, pero luego a la hora de la verdad, nada. Vamos a Eroski y compramos los puerros secos y todo eso. Bueno, vale. Ninas Rosa. Ser. Que no. Bueno, Ninas Rosa Arrietakoa. Eta Ninas Arritaneko elkarte bat lekuko hartu deko naizenan. Eta sortu zen 2013. Bueno, ni 2013 baino harinau bebai herri jen saltzen gendun, Bizkaigan jefie.
el jefe. Eta ni bariko guztietan joaten ginen gure produktua saltzera, ni hortuari zegaz. Eta orduen plantille genduen udaletxeeri, harremanetan jarri ginen, baina segaitxek ez dugun hilero basoka bat eitzen. Produktoriek, gu bi izen ginen, baina beste batzupe badaoz, daun mermeladak eitzen deuzena, gu gara produktore bi, berdurenak, bizkaigane, gero narru eitzen zegoena bebai, eta batu ginen batzuk, eta para ginen harremanatan udaletxiegaz, eta, esan duzkun, bai, nik izko zuet, plazi, lekue. Eta, beha, klaro, lekue bai. Eta elkarte moduen, dirue bai, klaro. Seguk esan gendu nia, ze diru elkarte moduen, dirue bai etxiduzkoen, da orduen, klaro, apurbete lotute gauz, ezta? Gu gara antolazaileak eta eure laguntzaileek. Baina, beti dauz horre txi. Estatuto batzuk eta ziren, dana legal eta haute besti. Eta orduen, hasi ginen. Oin, ja maike urte daroguz eta hasi ginen. Eta oso ondo doa. Bertoko, pentsen, lehenengo ekonomia lokala indartzea. Eta bertoko produktuak saltzea. Gu saltzen duguz, gara produktoreak herrikoak. Oin, batan bateke baserri baten badekoz limoiek edo beste produktu bat, bebai guk ekarten dugu eta guk saltzen dugu, bebai. Gero, urtean zehar, ekintzak desberdinek eitzen duguz. Baitzen duguz izaldiak, ikastaroak, erakusaldiak, eta ekimen kulturalak, gero euskararen eguna eitzen dugu. Gu produktorea bederatzi gara eta gero inbitetan duguz, amaz jogoien geru, artizauak edo artesanoa direzenak. Aldala, hile guztietan desberdinek. Bai egurre edo lantze duenak, gitzien dekunen da janarize. Hori, osake, ontsa inbitetan zuen bat amatek zeuzeritzen badeu produktoran bat, harremanetan lekuko hartu gezpare dizela. Gero, eitzen duguz, gero eitzen dugu bebai tematika desberdinek egoten diren. Hilean, basate beterako, febreruan, eitzen dugu txitxiburruntzize. Horrek izetan dire fijoak, ezta? Eta gero, maiezien, indogun erakusketa bat, pelotak eta josten eta engaja de bolillos, oia? Esate baterako ekainien itzen dugu ardi mosketa, eta gero itzen da bebai tailerra gaztaiena. Gaztai freskoa bertan itzen da, eta bertan saltzen da, eta hori itzen dugu bizkaiganek. Gero erailien, tomate daztaketa bitzen dugu, urrian oinengo dugu zagarzukue, eta gero itzen dugu pasterizeu bizkaiganek ekarten dugu hortan, eta gero horrek enbasetan duguz eta saltzen duguz. Seguke bebaitzen eukitzen dugu taberna bat imitzen dugu, pintxopoti, Ze, klaro, gu udaletxiek zeu zer emoten dugu, beste finantzizioak geukitzen dugu. Osa, musika begoten da, eta garrantzitsuena da eskerrak ematie bolondrezari. Gu taldekoak han egoten gara, eta ez da erreza hori dana kudeatzea, ez da. Baina, jentie dau, inok ez dagoena ikusten, eta asko laguntzen duena. Eta herreri eskerrak emoti. Eta bebai, jentie datorrenari, zehare barik, eskenke zezerengo. Eta, hori ze bat amate badaki badeko zeu zer, admiti dute dau. Eta beste gauz asko. Lokala indartzeko
Opa, egunon. Altu, hola. Bai, ez bizitzeko. Bueno, lehenagoko gauzi eskerrik asko gonbidapenagatik, ez dakit azkenak izan garen, ero azken bueltan ibili garenako horre batzen. Tantai baso jabe kooperatibatik nator, Iñaki dagoet izena. Astiro, bale, hori zailau izango da. Bale, bueno, ninaz ja zazpi teknikarietako bat, eta, bueno, tantaik 5 urte emuitxu garatzen, zela baita izan da, eta azkenengo, bueno, gure zelaitzeko ekitaldizea itzen da uztailetik ekaina bukaerara, ulertzen dugu hori dela baso lanek daukien ziklua. Eta sortu zen behar batetik ez, ikusten ginen batez be Euskal Herri Atlantikoko eremuan basogintzak hartu izan dauen ibilbidea oso intentsibua dela, zelaitzeko nekazaritza intensiboan baliokidea izan lehikena, eta hortik ikusmolde horrek hartzen zitxuna, basogintza industriala besan izan jako, eta gure eginun lantzia beste basogintza eredu bat, izen desberdinak hartzen ditxunak, arraseko mosketak saiesten zitxuna, bertako espeziekin, eta zela daiteko baso ekosistema bat izen beharko laukenetik gertuen goteko, eta baliabide batzui, besteak beste zura, uko inbarik, ez? Baina, bioaniztasuna eta beste kontu batzuk bezain juaz. Hasieratik buruko mina ondisa muntzaben antolatzeko ereduak, eta gaurko egunean lantzeko gonbita honek bere erakargarritasuna dauke hortik. Antolatzeko eredua olako gai baten, nun zela ditxeko arrotzetik bizi dauen jente askok, baso jabe pribatu asko daz, eremu horretan, eta interakzioa basuakin askotan izaten da, 40 urtean behin, ero 50 urtean behin, oso urrinetik bizi dago jabe askok bere sailek, ez? Eta, gure ginen hori beste alde batetik, gure ginen bebai, ekonomikoki bideragarri sistetia, erabintzat eruan garrixa, bideragarritasuna ez dakite lortuko gagoen, baina hor gabitz. Eta aldi berian, eskatzen zaben zela ditxeko eredu bat sortzia, eta hortako saiatzen gabitz, aldan enean pedagogia egiten bebai, liburuen itzulpenakin, itzaldiseak, ikerketa proiektu desmanetan parte hartzen, eta oingoz oso posigaz, nekia beste eremu batzutan bezala haundisa da, ze esfortzu oso handi bat sortzen dau, lobia, zehola zenbijako erkideo mailan oso gorra da, eta oso dinamika gogorrekin eruaten gaitxu egunerokotasunean, eta kuriosua da, baina gabitz jasotzen zela ditxeko rekonozimentu gehiago Euskal Herritik kanpo, Euskal Herrien bertan baino. Eta hor eskatzen dago beste esfortzu batzu, kanpora joan behar izatea proiektu orkestera, eta hor gabitz. Gaur garko zifra batzuk emutiarren, eta antolakuta ereduari begiratzeko 100 basketik gora gaz, horreitatik 80 piku baso jabiak diaz, badaz jabe publikoak bai, hor dau gatazka legal bat, jabetza publikoa nola bazkidetzen den kooperatiba baten, ero alderantziz nola kooperatiba batek kudeatu leiken zerbitzu publiko batzuk, eta horre herri kooperatiben movida horretan be, guztako, saiatzen gara aldoguna bintzen parte hartzen. Hasieratik integraltasuna izan da eredu bat, hau da, erabiltzaileak, baso jabeak, langileak eta laguntzaileak indar horekatu bat eukitzea, eta hor laguntzaileek irudikatzen dago zela daiteko jendarteko beste interes batzuk, zela daitezen da. Eta baina ulertzen dugu momentu koiuntural hau, momentu koiuntural honek eskatzen dauela baso jabei pixkat protagonismo gehiago ematea, eta orduan zentzu hortan antolatzeko modua izan da nekazal kooperatiba bat, Erkidegoko kooperatiben legean apur bat oinarrituta, eta hor baso jabeek dauki euneko boska eskubidean euneko 50, langileok dauko boska eskubidean euneko 35,
eta laguntzaileei 15% dagokixe. Eta gutxi gehiago. Aldau nahi txendau, oso zaila da, eta oso nekeza, baina hemen dagoen injarraken batera aurrera egiten du. Eskerrik asko. Bueno, egun hon, ni hanbu naiz eta hola berritin ator, baserri txiki batetik. Hasteko esan basogintzako lobia ikeragarria da, eta nekazaritzako ere bai, eta bertakoa da gaina, lokala da, eta ikeragarria da, bueno. Gure baserrien nahiko gauza sinplea da, ez dakitena da ondo esplikauko duten minutu gutxi hauetan, baina bueno, badauzke ezaugarri batzuk. Lehenengoa da tamaina, 10 hektarea belardi erabiltzen ditu, 10 behi dauzkeu, eta 6 persona bizigean momentu honetan proiektu hortatik. Gehien bat esnetik bizigea, iken ditu 8 gaztai mota ezberdin, baina bueno, txekorrak ere salmenta zuzenen saltzen ditu, beizarrak jatetxe batea, gatzurekin gaztan bera iken deu, rekurso guztik aprobetxatzen ditu, saiatzen geha. Eta gero autokonsumoako iken ditun gauza guztike, bai baratza, olio, kolaskok, iken ditu bertan gauden langile guztintzataina, eta pixkat gehiago ere bai, eta estedente hori ere saltzen dugu. Eta bueno, aprobetxamentu hortan dago igual gako bat rentabilidadena, edo bueno. Baina bueno, beste ezaugarri bat, bueno, gero noski ekologiko niken dugu, larretzen dugu kontinuoki, energie generatzen dugu, jan guzti kristalen untziratzen ditugu eta berrera biliken dugu, ez dugu plastikoik erabiltzen da, bueno, gauza guzti horiek. Gero beste ezaugarri bat da kooperazioa beste baserri batzukin. Igual horren hasiera izan zen, orain dela 25 urte Olaberrin gure herrin ingenulako kooperatiba bat, Nafarro eta Arabako zereala ekarri eta ekologiko nahi ginen baserriri hortik lan iteko, lan iten deu zuzenen ekoizlekin, eta gero kooperatiba hortan txikitzen deu eta jasotzen deu. Baina hortik abituta beste kooperazio mota batzu sortu die, adibidez, esnearekin 3 baserrik elkar lan egiten deu, guk 10 behiekin, beste batzu 7 eta beste 15 badauzke, denon arten 13 persona igea lanen, eta horietako baserri batek egiten du esne gordine. Bestean egiten da jogurra eta esne pasterizatua, eta guk egiten ditugu gaztaiak. Baina gero marka konpartitzen dugu eta komertzializazioa batera egiten dugu. Erabiltzen dugun zereala ere bertakoa da eta konpartitzen dugu produzitzeko modu bat, ez? Olio esentzialak erabiltzen ditugu, antibiotikon erabilera ia murriztu dugu 0 oraino kasi. Hori esneari dagokionez. Baina haragiari dagokionez ere, nahiz eta gutzatez izan garrantzitsuna, Goierrin, Bailaran bagaude 6 baserritar, denok 10 behien bueltan gaudenak, 2 bizigara esnetik, beste 2 baratzatik, beste 2 kanpoan lan egiten dute, baina baita ere marka bat konpartitzen dugu, eta daukagu salmenta zuzenean txekorra haragia bakoitza gure bezero bat, baina gure bezeroak, baina 20 egunetik behin jatetxe bati beizar bat bidaltzen diogu, orduan koordinatzen gea 20 egunero beizar bat edukitzeko. Eta paketeke elkarrekin lan egiten dugu, baten bate sobran badauke edo faltan edo dena dela. Eta gero beste saretze bat badaukagu kontsumo taldeen ingurun. Guk astero egiten ditugu 8 kontsumo talde, presentzialak, eta hor Goierrin adibidez badaude 4 barazki ekoizle, 2 okin, eta, bueno, gu presentzialki juten geha leku bakoitzea, okina bere ogiarekin, beste bere arrautzarekin, beste bere frutarekin, barazkizalea bere barazkiekin, eta da gure, bueno, gu komerzializatzen dugu horrez gaine denda txikitan eta jatetxetan daola, baina, bueno, guretzat oso garrantzitsua da sare bat sortzen da, azkenen bailara txiki bat geha, eta ez ditut bezero kontau, baina kontsumo talde bakoitzeko 20-30 bezero bueltan dauzke, 100 eta zai gehitzeken. Eta, bueno, ez diazuen moztu beharrik euki, ez dakit zerbait gehiago. Ez dakit azkar egin deten, ulertu zaiten. Bueno, kontu da, minutu bat, bueno, ez dakit ze esan. Kontu da, ekoizpenetik bizitzea ez dala horren zaila, gakoa eredu dala, eta agroekologi beti sakontzen jarraitu behar da, baina abia puntue gutxienez ekologikoa aitea da, eta nik uste dut hor badaukeula gauza bat despistatze gaituna bertakokin. Zeratik azkenen kontsumo energetikoi behidatzen badiogu, nundik datorren baino garrantzitsuagoa da nola ekoiztua dagon. Zeratik konsumoa ez dago transporte bukaerakoan, baizik eta dago ekoizpen prozesuan.
eta berdin gazten instalakuntzan zuk esan dezuna, jendea benetan badago eta falta zaiona da ereduak eta bideo horiek eta beste gauza batzuk, eta bueno, ez da horren zaila eta zerbait jingo dugu. Gero. Bueno, ya está. Lehenengo maila, kito. Azken proiektu bat falta da, bihar bizitan goazen proiektu da, ez dugu aurkeztuko hemen, bihar bagoiez, eta da Elika proiektua, Oiartzunen dagoena, da hortu komunitario bat ere, komunitateak sostengatzen duen hortu bat, eta politika publiko municipalak babestua dagoen proiektu bat, eta 3 personalanean ari diren proiektu bat da. Baina, bueno, bihar sakonduko dugu horretan, eta gero hori ipini dugu etxerako lanak egin duen duzan, batzuk formalak izan zarien. Beste batzuk, baina, bueno, hemen, holan, kontaktu edo, zelan, ziadanak lotu zarie berba gehiago egiteko gogoekaz,